Datozen urtarrilaren 23 eta 24 egunetan, Altsasuko gazteen aurka lotsagabeki ezarritako epaiari aurkeztu diren helegiteak aztertuko dira Auzitegi Nazionalean. Akusazioek berriz ere 72, 50 eta 12 urtetako kartzelaldia eskatuko dute. Defentsak aldiz, zigortu eta kartzelaratuak izan direnen absoluzioa eskatzen dute. Oian, Jokin eta Durrek dagoeneko 798 egun daramazkite preso. Iñaki, Julen, Aratz eta Jonanek 229. Lotsagarria benetan, eskubidezko estatuan sinesten duen edonorentzat. Madrilgo salbuespenezko epaiketan, berezko epailea Nafarroari zegokion, probintzi auzitegiak berak eskatu bezala, argi geratu zen akusazioaren tesiak ez duela ez buru ez akta. Ez dio axola. Gertakariak nola ziren ere ez dio axola. Eraiki duten kontakizunak helburu argia du. Horrela bakarrik uler daiteke defentsari jarritako trabak. Txosten polizialak deklarazioak hartu aurretik eginda. Frogak upatzea, identifikazio saioak zuzenduak, sinatu gabeko deklarazioak, bideo frogagarriei kasurik ez egitea, adibide batzuk aipatzearren. Hasieratik, prozeso guzti hau bultzatu duena, ez ziren gertakariak ez eta errealitateak, baizik eta hauen erabilpen politikoa. Honen adierazgarri, 2016 urte horretan bertan, 9.000 antzeko gertakari baino gehiago izan ziren, eta hauxe da bakarra gure herrikoa, Altsasukoa, estatu arrazoi bihurtu dena. Argi dago, auzi hau erabiltzen ari direla egoera politikoan eragiteko eta bide batez gu kriminalizatzeko. Horretarako gure gazteen bizitza izorratu behar bada ere. 2 urte baino gehiago kartzelan, oinazean, errealitatea ukatuz, injustizia hau lotsagabe mantenduz. Aski da. Bista honen aurretik aurkeztu diren ezespenekin gertaturikoa, izbatez esan da, lotsagarria da. Epaileek, Guardia Zibilarekin dituzten harremanak nonai agertzen dira auzi osoan. Akusazio gisan, ikertzaile gisan eta azkenik epaile gisan. Zentzugabekeri honen egile nagusia alegia. Halako inpartzialtasunari jarritako ezespena, arbuiatea izateaz gain, 3.600 euroko isuna jarri zuten. Berriz ere, lotsagarria eskubidezko estatuan sinesten duen edonorentzat. Altsasun behintzat ez dugu zalantzarik. Ikuspegi objektibotik eta errealitateari so eginez, auziperaturiko lagun guztien askatasuna da onargarri den erabaki bakarra. Gizarteak emandako erantzunan hitza, zabal eta irmoak erakusten digu ez duela sinistu eraiki duten kontakizuna. Epaia ezagutu eta gero izan zen manifestazioa, handiena Nafarroaren histori luzean, horren ispilua da. Honek, argia eta berotasuna ematen digu, hotza eta luzeegia den tunel hau igarotzeko. Herri hau erne egonda, dago eta egongo da. Aktibo izango da kapitulu berri horren aurrean. Altsasuko herriak auziperatuen askatasuna onartuko du bakar-bakarrik. Hemendik, herri gisan, gizarte osoari dei egiten diogu erne egoteko datorren arren aurrean. Beste zerbait esateko baliatu nahi dugu aukera hau. Datorren asteartea, urtarrilako 22, gaueko 9:30 Iortia kulturgunean, Joseba Salege Altsasuarrak egin duen laburmetraia eta jarraian Kataluniako telebistak Altsasuari buruz egin duen Altsasu zauri irekiak dokumentala ikusi ahal izango dugu. Beste behin ere, bihotzez eskerrik asko, Altsasuko herria.